Euskal Herri erdia oraintxe kezkatuta daukagu. Zer? Hernaniko Beñat. Hernaniko Beñat. Ez dit idatzi. Ez aldu idatzi. Ez dit idatzi. Beñat entzat okerrago. Bueno, ez du mereziko. Nik uste etzula ikusi zetzen urtean jarri. Nire tarteak ez ditut jartzen webgunean. Eta orduan, ezin diot esteka bidali. Eta gaur ibili naiz. Hori aipatu behar dugu ez dela gure kontua, webekoa dela. Baina bai, gaur erritengo dugu. Orduan badaz, berriro esan nahi baduzu. Nahi eran ikusten da, eta orduan nire atalez badago hor. Bale, orduan nahi baduzu berriro esaiozu, ze gaurkoa bai agintzen dizut webgunean jarriko dugula. Bueno, utziko dugu hori, uste baterako. Uste du ja Beñatek puntu guztik. Bertxotan zer moduz moldatzen zan? Zein, Beñat? Ez dakit, ez nion. Zezuk kastina egiten duzunean ez diozu horri erreparatzen. Zenila ez nahi. Bertxolaria zu zara. Zuk ondoan ez duzu bertxolari bat nahi. Zu zer horri zara bertxolaria. Ez naiz ni bertxolaria. Ez naiz inoiz sentitu bertxolari gaina. Ez zara sentitu, baina bazara. Bueno, bertxotan ikasi nuen. Eta egiten duzu? Ez, ja ez, aztutzait. Aztu hori da, igeri egitean bezala, mirari ez da sekulan aztutzen. Nik gaur egun plazaz plaza baldin banabil, eta umore gintzan, eta hortan baldin banabil, bertxotatik iritsi naizela, ezta? Eta badela, niretzat garai garrantzitsu bat, 16 urterekin bertxo eskolan izena eman, eta ondorengo 12 urteak edola, ezta? Initun bertxo sekta hortan bete-betean sartuta. Eta lortu zenuen sektatik ateratzea? Bai, baina berriz hartu naiz. Eta pixkat... Engantxe bat hor badago, Bai, droga bezala da. Hori aztertu beharko ginek engantxe hori, Droga bezala da. Eta tarte hortan, nik erabaki nuen, 16 urterekin bertso udalekutara joatea. Bertso udalekutara? Bai, sektak behar ditu, sekta hunditzeko eta... Belaunaldi berriak erakartzeko. Eta bertso udalekutara joatea. Eta uste dut dela nik bizitzan egin duan gauza onenetako bat. Markatu duena nire izaera, nire Euskal Herria ikusteko modua, Euskaldunak ikusteko modua ere bai, eta bertsogintza ikusteko modua ere bai, ezta? Jendeak pentsatuko du bertso-udalekotan egun guztian bertxotan egiten dela. Ez da bertxotan egiten egun guztian, baina, bertxafariak egiten dira, badaude bertxoarekin lotutako ariketak, baina ez gara egoten margaritak egiten. Herrimak buruz ikasteko, edo iparragirra bila delako puntu motzak neurtzen, edo hobetzen. Bertso-udalekutara joateko ez da behar Nafarroarenako finalisten maila. Baina behar bada finalistaetako asko bai pasako zirela kanpaldenkuetatik? Bai, batzuk pentsatzez baietz, eta bai txapelketan parte hartu dutenak, ezta? Eta, zergatik ekarri dudan gaur gai hau? Martxoan, martxoaren 6an zabalduko delako bertso-udalekutan izen emateko epea. Jende animatu nahi dut. Bai, jende animatu nahi dut, etxean gaztetxeak baldin baditu, 9 eta 18 urte artekoak, bertso-udalekuak aukera politia izan daitezkela, udaran 7-10 pasatzeko. Neurrian, beti ere. Neurrian, bai. 7-10 aspertu gabe. Hori da. Eta, urten izango dira Amaiurren, Irainetan, Zuhatzan eta Larraulen. Adin desberdinetakoak, eta horiek, bertsozale elkartearen atarian publikatuko ditugu, baina hori martxoaren 6an zabalduko da izen emateko, eta hasiera batean, bertsozale elkarteko bazkide, edo gura esateko bat bazkide dutenak, edo bertsoeskoletako kideek izen eman ahal izango dute, eta ondoren, gainontzekoei emango zaie aukera. Eta nik ezagutu dut jende asko, ezagutu dut herri desberdinetako jendea, eta lagun asko egin ditut. Eta 20 urte pasa dira lehen aldiz, bertso-udaleku haietan egon nintzenetik, baina oraindik lagunak mantentzen ditut. Eta hori altxorra handi bada. Altxorrik handiena. Hori da. Eta bertso-udalekoak oso ongi ezagutzen ditut nire lagun min baten bideoa ekarri dizuet gaurkoan. Bai? Bai. Eta zein da, o sorpresa? Bera itxasopaia da, eta nik bertso-udalekutan ezagutu nun, eta baita Algortako bertso-eskolako beste batzuk ez, Arrate Hilaro eta Jone Uria ere joan ziren, eta nik harreman egin nuen, eta hor sortu ziren harremanak, asteburu pasak, nik beraien etxera, beraien nire etxera, olakoak ere, eta... Esan dituzunetatik bi ezagututa behintzat, jende jatorra dela garbi dago, eta zer dion itxasok? Kaixo! Zergatik izena eman bertso udalekuetan. Nik bere garaian izena eman nuen, orain dela urte pila bat, eta horri esker gauza on asko bizi izan ditut. Ume bezala egon nintzen, gero begirale, zuzendari ere bai, eta bide horretan adibidez lagun asko egin ditut, batzuk eskutuak, honen modukoak.
eta beste batzuk esain eskutuak, ez da, Edibu, Jonela, Moñoña, Mirari, Milagritos Bera, bertsubalekuei esker lagun pila egin ditut, baina eske lagun hoien guztien herriak ere ezagutu ditut, familiak hitz egiteko moduak, orain hain pilpilean dagoen gaia, ez da euskalduntasun motak. Ba hori guztia ere errealitate benetako bat ezagutu dut nik bertsubalekuei esker, eta horrexegatik eta oso ondo pasatuko duzuelako, eta lagun berri pila bat egingo dituzuelako, ba animatu nahi zaituztet izena ematera. Eta nire bertsubalekutako lagun guztiei, musu super potolo bat. Haupa komando bertsolari. Agur! Agur Milagritos, eta musu bat, Urko. Ah, Milagritos? Milagritos. Bueno, musu bat bueltan itsasori, Milagritos, Mirariak ere egital dituzu. Bai, lagun mineak edo gertukoeneko Milagritos. Bai, hor badut muga bat, Mila deitze etzaidela gustatzen. Milagros bai, Milagritos bai, baina Mila ez. Ja, Milagritos gertuagoko. Bai, beste xarma batu. Baina, itxasok ongi ezagutzeitu ni baina hobeto igual, ez? Urte askotan behirale, zuzendari izan delako. Nik gerora, urtero gertatzen zait, bertsudalekuak irakurrita, joango nintzake. Ah, pida, animatu. Joango nintzake. Eta urte batean sukaldari joan nintzen. Sukaldari? Sukaldari, bai. Sukaldari nire mondatzaltzea ba, Mirari. Bai, ni sorpresa kutxa ba, bai, gutxi da, zuke ingoztuzunik, Eta sukaldari bezala joan nintzen, eta, bueno, esperientzia politia izan zen baitare, gaztetxoekin nola bizitzea, ez? Ez nahi zueltatu. Bueno, ez ditelako kuadratuta, 10 egun nola jak egin zitzaidalako. Bai, eta batzutan hobi izaten da, oroitzapen polit bat daukagunean bere hortan uztean. Gero, bigarren zatia batzutan, bagizu, gero izaten da, guain dela 10 urte inun, hau, bai, baina guain dela 10 urte ere bestelako, izango zuinean. Baina, bueno, aukera politia dela. Dela ez pentsago arkabean pasatzea Zer? Itxasok nola esan du, hor komando, gora komando, ez dakit ba, gora komando ezatea hemen arriskutxa izan diteke, baina... Ba, pentsa, garai hartan 2002an zertzen hori, gutuna zalak idaz, gutuna zalak kanpoan jartzen genuen, gora komando bertsolari. Horra heldu nahi nunik? Ez du ziten zenuten, eskutitza idatzi batak besteari? Hora komando eta bezala dokumentu sekretuak eta hola? Gutunak, klaro, oraindik emailak eta etzirenak. Eta gutun horietan zer jartzen zenun? Igual ez duzu esan nahiko, eta lehen hasira jarri dugu, ba? Hasirako bakarrizketa hura. Han bai kontatu zenuen. Enaiz goatzen. Ez goatzen. Gu, bai? Ez dut bakarrizketa hura ikusi. Oso ongi moldatzen ginen, hori da sekta bat indartzeko imposible den gauza honena, udalekuak. Eta hain ongi moldatu ginen, gure burua izendatu genula komando bertsolari. 2002an, 2003an, nola, herri hontan, borroka armatua pixkat, bazeo nola, furixamarrian, kartak bialtzen ginen elkarreik urte guztian zehar, eta kanpoan jartzen genuen, komando bertsolari. Nola, korreosetakoak ezagitze esango zuten, eta gure leloa zen, larru gorri, nere oera etorri. Ez zaiatu bertzen, baina, hori, olakoak. Hori ez duen kantatu. Bertxoate kantatu zen, baina... Errimak lehen esan duzu, ez duzula bertxorik egiten bida, hor bakarren batek errima biatuko. Baina hori zen nirea beste batek esan zuen. Bai, baina denek egin zen duten zuena zuek denak egin zen. Bai, pina ite dezunean, lelo bat behar dezu. Larru gorri, nire oera etorri. Bai, baina... Hori da, egin dakioken kampainariko horrena, itxasuaren bideo baino hobea izango da, hori akaso. Hori, lurrun minezen edo, crowdfundingako izan daiteke beste zebat. Garba kobratuko dira. Igual bainateire hori esan behar nion. Ez zenion esan da, gero. Claro, hola gabiltza, baina, bueno, inguru animatu, bertudalekuta. Baina hor harremanak zuk esan duzun, harreman estuak eta sortu dira. Bai, izaten dira txapelketak gure elkargune. Agian, 20 urtetan ez dut pertsona bat ikusi, baina txapelketa bai. 4 urtero bakizu ikusiko duzula, eta... Ikusten ez baduzu malo. Baina, bueno, bai, bada hor maitasun polit bat. Nik behintzat oso oroitzapen ona dut, eta horregatik ekarri nahi nuen tarte hontara.